Ongi etorri do it yourself iotairekia ikastaroko beste bideo batera. Gaurko bideoan, OpenHabera iristen den informazioa datu base batean gordetzea izango da gure helburua. Bideoa ez da oso luzea izango. Aurrera! Gaur egun mundu guztiak erabili du era batean edo bestean datu base bat. MySQL, Microsoft SQL Server edo Oracle dira ezagunenak, baina oso arrunta da ere Excel erabiltzea datuak gordetzeko, nahiz eta hori ez den bere zeregin nagusia. Azken finean, datu baseak informazioa gordetzeko eta era egokian kudeatzeko programak baino ez dira. Informazioa lortzeko query galdera izeneko aginduak erabiltzen dira eta query hauek une bakoitzean interesatzen zaigun informazioa lortzea ahalbidetzen dute. Adibidez, gure etxeko logelako temperatura urte batez gorde badugu, query bat idatziz azkeneko asteko media lortu dezakegu, edo maiatzak bosteko temperatura baxuena. Datu basea arduratzen da behar den informazioa bakarrik bueltatzeaz, ez digu gordeta duen informazio guztia ematen. Zer datu baseekin lan egin dezake OpenHabek? Informazio hori dokumentazioko webgunean kontsultatu dezakegu, Addons Persistence atalean. Zerrenda nahiko luzea dela ikusi dezakezue, baina guri interesatzen zaiguna MySQL da. Norbaitek, bere kabuz, zerbait desberdina probatu nahi badu, InfluxDB-ri begirada bat botatzea gomendatzen dizuegu. Hau ikusita, goazen zuzenean OpenHab konfiguratzea MySQL-erekin lan egiteko. Prozesu guztia errazteko eta erroreak murrizteko, script txiki bat sortu dugu teknikan. Scripta, teknikaren kontuko errepositorio batean dago, openhab-bi-mysql-installation-script izenarekin. Hauxe. Errepositorioan bi fitxategi daude bakarrik, readme-a, azalpenekin, eta install.sh scripta. Programa erabiltzeko pausoak hemen bertan irakurri daitezke, baina hauek burutzeko Raspberry Pi-an sartu behar gara SSH bitartez. Dagoeneko, ez daukazue arazorik SSH konexioa gauzatzeko, baina gogoratu erabiltzaia eta pasahitza OpenHabian eta OpenHabian direla. Linux terminala prest dugunean, hiru komandoak banan-banan kopiatu eta itsatsiko ditugu. Lehenengoa, bigarrena, eta hirugarrena. Azkeneko pausoa exekutatzean, skriptak galdera desberdinak egingo dizkigu, MySQL-eko pasahitzekin zerikusia dutenak. Nahi dituzuen pasahitzak aukeratu, baina zuzenean intro botoia sakatu ezkero, defektuzko balioak aukeratuko dira. Itxaron prozesua amaitu arte eta... kitxo, ez dugu ezer gehiago egin behar. Hemendik aurrera, edozein itemi balio berri bat iristen zaion bakoitzean, itemaren egoera datu basean gordeko da. Datu hauei esker, grafikoak egiteko gai izango gara, baina hori aurrerago ikusiko dugu. Hau izan da dena, azkeneko bideoak baina motzagoa, ez da? Skripta exekutatzeko garaian arazoak izan badituzue, galdetu beldurri gabe. Mila esker zuen arretagatik, eta laster arte!